Harri industria da historia aurrean lehenengo gizakiek erabilitako tresneria. Harri industria lantzen da harri bat beste harri batekin kolpatuz, eta holan lortzen dira printzak edo satixak, normalean dauzkatenak aho zorrotzak, eta hauek oso baliogarriak dira zenbait gauza egiteko, adibidez haragia mozteko, egurra lantzeko edo larrua lantzeko. Lehenengo harri tresnak agertu ziren orain dela 2,6 milioi urte Etiopian, Afrikan, eta hortik aurrera joan ziren garatzen eta forma ezberdinak hartzen. Horri esker, harri industriai esker, dakigu gutxi gora bera zein zen lehenengo gizakien eta historia aurreko gizakien bizimodua, ekonomia eta bere sozietatea, gizartea. Harri industria ikerketa da garrantzitsua ezagutzeko historia aurreko eta paleolito garaiko gizakien kultura, ekonomia eta gizarte antolakuntza. Orduan, harri tresnak lantzeko modu ezberdinak daude, eta modu horiek izan dira transmitituak denboran zehar. Orduan, horrekin batera dator kultura. Gero, ekonomia aldetik, harri industria ikertzen jakin dezakegu, adibidez, ze nolako lurraldeak okupatzen zituzten, ze handiak ziren, nondik ekartzen zituzten lehengaiak neandertalak edo beste gizakiak, edo adibidez, zelan lantzen zituzten edo zertarako erabiltzen zituzten harri tresna horiek. Teknika mikroskopikoak aplikatu ezkero, jakin dezakegu adibidez, harri tresna bat erabili zen adibidez larrua lantzeko, edo haragia mozteko, edo artelanak egiteko, kasu baterako. Eta horri esker bai jakin dezakegu zenolako antolakuntza soziala eta zeuzkaten gizarte horiek, eta zenolako bilakaera eduki zuten denboran zehar. Ematen dago ezetz, baina historia horrean egon zan historia, eta egon zan aldaketa kulturala, ekonomika eta sozialak. Neandertalen okupazio Euskal Herrian nahiko garrantzitsua izan zen. Gaude justo kokatuta leku baten dala paleolitoko gune klasiko batean. Orduan, nahiko aztarnategi pila dauzkagu neandertalenak. Zaharrenak gutxi gora bera edukiko dabie 200.000 urte inguru, eta gazteenak edukiko dabie 55.000 urte. Orduan, tarte luze honetan ikusten dugu neandertalen gizartearen bilakaera. Aztarnategi nagusienak izango ziren Isturitz, Baiona ingurukoan dauzen Airezabaleko aztarnategiak, gero Gipuzkoan Lezetxikin eta Bizkaian, Arlanpe, Aslor eta Aranbaltzan. Aztarnategi hauetan ikusten du, jaso egin ditugu zenbait neandertalen aztarnak, giza aztarna gutxi, baina adibidez beraiek kontsumitutako edo jandako animalien aztarna pila eta harri tresna pila bai. Eta horiek ikertzen jakin dezakegu zelakoa izan zen neandertalen bilakaera Euskal Herrian. Eta adibidez oso garrantzitsua da jakitea zelan desagertu ziren neandertalak Euskal Herritik, eta horretarako dauzkagu zenbait aztarnategi non ikusten dira azken erdi paleolitiko neandertalak, eta gero etorri ziren txateperron aldiko neandertalak zelan agertzen dira gure lurraldean eta zenolako kultura zeukaten. Gure erronka nagusiak die neandertalen bizimoduak eta kronologia eta aztarnategi gehiago edukitzea. Euskal Herrian badauzkagu zenbait aztarnategi oso garrantzitsuak, baina adibidez faltatzen zaizkigu aztarnategi zaharrenak. Badauzkagu batzuk erdi pleistozenoko amaierekoak, normalean gaizki datatuak, eta hori ondo datatzea, ondo ezartzea zenolakoak izan ziren lehenengo neandertalen bizimoduak oso garrantzitsua izango da etorkizunean. Eta gero bai dauzkagu zenbait gauza ikertzeko neandertalen desagerpenaren inguruan. Eta haien artean, adibidez, zenolako interakzioa eduki zituzten gizaki modernoekin orain dela 45.000 urtean. Eta badakizkigu gauza batzuk oso garrantzitsuak, ari dira lan berriak egiten, baina hala ere topatu behar ditugu zenbait aztarnategi berriak eta arrasto berriak eta aplikatu teknika berriak gauzak ahalik eta hobeto ezagutzeko, adibidez ADN analiziak, datazio analiziak eta lakoak.